ez duzu erailko. Bueno, lehenengo aldiz uste dut guztiok ados gaudela, hau arau bat dela. Ez dugu asko aldatu behar. Baina egia da, aztertzeko gauza asko ditugula. Zergatik hiltzen du pertsona batek beste pertsona bat? Ze pasatzen da bere buruan? Gizarteak zer antzukizun dauka honen aurrean? Honi buruz hitz egiteko bat dugu gonbidatu honena, Leire Padilla. Kaixo, Leire! Kaixo! Leire Padilla, zer modu? Oso ondo. Ondo? Zu ondo? Ondo, pixkat urduri. Nire baita! Ez du gaurko gaia? A ber, hasi gara azkartze bestela, denbora joango zigu ziur. Hasiko gara beti bezala Espainiak bustitzen sagardo pixkatxo batekin. Perfecto. Eta horretarako begira, ekarrizkizut sagardoak latan, kariño, ze gaur egun Fantasia. sagardoa latan hartzen dugu dela fantasia hutsa. Aukeratu bat. Handia. Bai. Handiena. Bai. Venga, oso ongi. Egiko duzu. Perfecto. Venga, gaur lortu dugu, A la primera. Oso ongi, hortxe. venga, ba, hau niretzat. Maravilla. Eta zuretzat, Eskerrik asko. latita. Txin. Aizu, Buah. oso ona. Oso ona. Ze ona, Mhm. ze maravilla. Gaina freskitu, bai. Gainera freskito. Bai. Lehenengo, grabatu genuen lehenengo atalan, justu iritsi berri ziren, eta dan genuen beroa. Oi, ama. Eta Ja, igual, nabaritzen da, Bai. zorintasuna. Bai. Bueno, Leire Padilla. Albino Stardust. Gauza asko zara. Lehenik eta behin, Alex Padillaren arreba. Osea, Euskal Herriko izarrik handiena. Bai, bada. Da fantasia, Bai. Zer muz da, Alex etxean. Ba, kalian Igual, bezala, iguala. Bai. Bueno, baina hontaz gaintzu zara kriminologa. Eta hau da Kriminologa. gaurko gaia. Bai. Kriminologa. Nik altu nahi dizun, zer da kriminologa? Ziur nago askotan egin zutela galdera hau. Bai. Ze, karo, uste dut guztiok, edo ni gutxienez gertatzen zait, kriminologa pentsatzen dut, eta gaur pentsatzen dut, erailketak, Mhm. pues hori krimen guztiak, ez? Claro. Eta zugaten zarela hor pistak begiratzera, Bere no sé, betarrikoekin. konta eguzu, zer egiten du kriminologo batek? Ba, justu hoi guztia da, más kriminalistika. Mhm. Kriminologo batek egiten duna da, justo prozesu in baino lehenagoko guztia. Hau da, guk ulertu nahi deu zeba gertatu da hori. Vale. Zerk eramaten du pertsona bat, beste pertsona bat erailtzea, lapurtzea, eta bar. Hor guk ite deu gehiago psikologikoki zein dan prozesu hoi. Eta kriminalistika da justo beste guztia de probak hartu, Probak eta- eszenan ulertu, ikusi, bai. Vale. Gero hori oso interesgarria da, baina askotan niri amorroa ematen dit, denean en plan, no, eske froga aurkitu dugu, baina ez da guztiz, eta da como, tio, nire dut baiet izatea. Bai, gaina, pues adibidez, atzaztarna, ez daude puntu nahikoak, Hori eta ere. esazu, tío, no me lo puedo creer, hor dago. Edo da, en plan, 160 hori bada, Ya está, hori ja nahikoa. bada, osea. Bai. Hoi egia da, nik master bat inun horri buruz, Vale. eta, osea, gehatzeza, adibidez, lupa batekin, dauzkate lupa espezifiko batzuk, eta, osea, eske zinezu gehiago ikusi, ze, Ja. atz marka bakoitza desberdina da. Bai. Baina, karo, aztezea, puntu hau eta puntu hau, karo, adibidez, oain guk latartu dugu hor dago atzmarka erdia, gero gainean, nola, bustita dagoen, errez da ondo registratzen. ja. Ba, mundu bat da, Ja. ez dutela, ez eskerrik asko. Gainera hor, orai, bueno, kriston aldaketak egon dira, eta aurrerapen handiak eta teknologia berri pila bat. Ni flipatzen dut askotan, kontatzen dutenan hori badagoela, como, rollo likido fluorescente bat botatzen dela, eta odolarekin edo Bai, reakzionatzen duela, eta bai. dena iluminatzen Bai. dela, wow. Bai, hau da etorkizuna eta bendikan etortzeko da ona. Ja. Baina, bai, pasada bada, oza, hiltzaia izateko Gero zailago eta da. zailagoa da. Ba, ez gainera True Crimean, eta ni True Crimean oso fana naiz, egin dugu pixka bat ja kameretik kanpo. Hori kontatzen dute, ez? Pues lehen, nola zen, pues zailago edo frogak izatea, ze, claro, ez zuten gaur egungo teknologia. Claro. Osa, gaina teknikak asko aurreratu dira, oendikan, badaude gauza batzuk, oendikan hobetzeko daudenak, baina zer ikusirik ez, lehen nozan, hildako badago, eta igual estenara jun,
kaleko zapatilekin, Ja. aztarna guztiak zapaldu, Ja. etzan konturik izaten, Ja, oain ja, da, ja, ja. ez, ondo dana itxi, pasillo batetik danak joan, bai. Ze guai. Baina, bueno, zuen orduan da psikologikoagoa. Bai, guria bai. Zuek pixkat izan duzun, jakin duzu zergatik gertatzen den hau. Hori da. Nik galdera badaukat, ziur ere askotan egin dizutena, baina, bueno, ze ezberdintasun dago psikopata eta soziopata baten artean. La pregunta del millón. La pregunta del millón, baina nik bai nire burua egin diotoi karrera osan zehar, ze azkenen, bai, egia da, desberdintasunak nahiko garbiak direla, baina pertsona baten horrean zaudenean, eta aiza aztertzen bere mentalitatea, eta esatezu, ostras, hau da, soziopata, psikopata. Gauza da, psikopata bat izango ala, empatearik ez daukan pertsona bat, pero 0 patatero. Soziopata batek empatia pixkat izatea dauka, osea, ez da en plan la prueba del millón. Gero egia da, soziopatak adibidez oso impultsiboak diala, osea, dia como emozionalki eksplosiboagoak, eta psikopata bat ez. Osea, psikopata da, hotza oso manipulatzailea, oso zerdana dauka oso ondo kalkulatuta, eta egia da igual, errore bat edo izatea daukala, eta eszenatik edo zerbait gaizketatzea, baina ez da, orokorrean ez da gertatzen. Eta soziopata bat da, como deskontrolatuagoa. Vale. Gero, adibidez, soziopatak benetazko erlazioak eduki ditzazke, baina ez ditukiko 11.000. Eta psikopata batek ez du inungo erlaziorik edukiko. Osea, ez du benetazko erlaziorik edukiko inoiz. Hau da, osea, pertsona honekin nahi duna da, gure erlaziotik zer da niretzako onuragarria? Ja, ez daukatela zutean, Ordan ez dut nahi, vale. Bai, eta soziopata batek, bueno, hor igual jolas gehiago dauka. Vale, ez nekin hain ezberdina zen. Bai, bueno, osea, nahiko berdinak dira, baina badone... Baina badituzte matiz edo... Hori da. Eta gero, beste galdera bat del millón. Psikopata se nace o se hace? Hori askotan galdetzen da. Eta askotan ere burua galdetzen jot, ze egia da batzuk esaten dutela, ez? Osea, psikopatia igual bai dala jaiotzez, pixka bat ja hor bada ona. Nien naiz oso biologikoki fundamentatzen duen horietakoa, oso zaila da gen bat edukitzea hiltzaile egingo zaituna. Baina egia da psikopatiak, soziopatia adibidez ez da, jaiotzezkoa, orduan psikopatia igual izatea duka pixka bat, baina hori da bizitzan zehar gertatzen zaizkion gauzengatik erabakitzen du, bueno ez du erabakitzen, osea, Baiziketara ematen dute hori da, bai. Baina egia da, jaiotzez igual bai daukala predisposizio hori, bai. Eta hiltzaile guztiak sartzen dira psikopata, soziopata karakteristika bat, osea, kategoria batean, edo... Keba, bakoitza da desberdina, osea, aita eta ama desberdina. Egia da, adibidez, psikopata guztiak ez direla hiltzaileak, osea, politika munduan, enpresen munduan, psikopata pilo bat dago. Bai, leku askotan. Askotan, eta ez dute... Bueno. Hemen ex bat edo... No digo nombre. Polizium. Hori da. Eta, bueno, ez dute zergatik norbait hil behar, baina igual, psikologikoki kao indautziko zaitu betirako. Osea, beraiek badakite ez zure realitatea nola manipulatu. Orduan, bueno, eta ez, osea, hiltzaile guztiak ez dira psikopatak, eta psikopata guztiak ez dira hiltzaileak ez dira. Eta orduan, eskeu galdera guztaia da, dut 11 erantzun daudela, baina zer eramaten du pertsona bat, beste pertsona bat hiltzera? Oso galdera ona da. Adibidez, ezaugarri, daude ezaugarri, familiko ezaugarriak, zure haurtzaroa nola izan den, kulturalki zeintzuk dauden zure inguruan, adibidez, familia desegituratu batetik zautu zela, horrek ez zaitu hiltzaile egingo, baina egia da igual, ez baldin baduzu inguruan babesa eduki edo laguntza eduki edo zuk inkluso resilientea izan eta gero prozesutik esatezuela, honek ez nau definituko, eta ni izango naiz pertsona hau naiz eta hau sufritu dudan. Bueno, pues hor, baina egia da, balore asko daudela, ez balore, ezaugarri asko daudela, kanpotik, pertsona bati psikologikoki, emozionalki afektatuko diona, orduan horrek noski. Osea, adibidez, danak daukagu trauma bat edo trauma naiz bezuna, horrek beti afektatuko gaitu,
gure izateko eran. Orduan horrek, azkenean kriminalitatean ere bere erakarpena dauzka. Ba. Ez que zaila da, porque, claro, kasu bakoitza da hain ezberdina, hain pertsonala, hain, esan nahi dut, printzipioz guztiok ulertzen dugu pertsona bat erailtzea gaizki dagoela. Baina gero bestalde sartzen dira kasu batzuk non diozun, a ber, justifikatuta ez dago, baina igual ulertu dezakegu zergatik, adibidez, lehen hitz egin dugu pixka bat, Gypsy Rose Blanchardren kasua. Niretzat dela, bueno, Gypsy Rose da, eske nire religio, eske nigo nez super sartuta historia hortan. Claro, Gypsy Roseen kasua, azkar kontatuta, bere amak bazeukan Munchausen por poderes, bueno, bazeukan denitza, baina Munchausen por poderes, dela, ez dakit gaixotasuna, edo nola definitzen da? Sindrome bat, non berak bere kasuntan alabari, gaixotasun batzuk sortzen zizkion, edo sinestarazten zuen gaixotasun hauek zituela, bere beharra izateko. Eta orduan berak kontrola zeukan bere alabaren gan. Eta, bueno, sortu egin zizkion barbaridade batzuk, tremendas. Osea, igual, 18 urterekin Gypsy Rose egon bere etxean, gurpildun aulki batean etzuenean behar, eta etxean sartuta, eta hortzak kendu zizkion, elikatzeko erabiltzen zu, tutu bat sartu, osea, bueno, barbaria batzu, gainera kriston mekanikak erabiltzen zituen, estatu batuetako estatuz aldatzen zen, bere informazio guztia galtzeko, eta berriz bueno, sin más. Eta azkenan Gypsy Rosek, nik uste dut tipo bat, engainatu zuela pizkatxo bat, bere amarekin bukatzeko eta askatasuna lortzeko. Claro, pues tu diozu, pues a ver, ez du justifikatzen, no sé qué, gaizki dago, baino, ulertu dezakegu ere. Ulertu daiteke, bai. Bai, zuk esaten dezuna, osea, inoiz ez dugu justifikatzeko, adibidez, nik beti esatet, kriminologo bezala, nik inoiz ez dut justifikatzeko, osea, ez dut justifikatuko pertsona batekin egin duena, baina nire lana da ulertzen saiatzea. Claro. Eta kasu honetan, tal cual, osea, nik ez dut inoiz Gypsyren erabakia justifikatuko, baina egia da, iristeala momentu bat esatezula, eske zure bizitza oso gezurra izan da, eta zure amak gaixoatu egin zaitu, osea, eta ez da bakarrik psikologikoki egin zaituela pentsatzea, eske gaixo nago, osea, eske sintomak zeuzkan, eta azkenen, eixerita konbertzun denbora guztian, ematezizkiolako droga batzuk, osea, txakur drogat, eske pasada bada. Eske gainera bere bizitza lapurtu zion. Totalmente, osea, moduren batean, Gypsyk bere amari bizitza kendu zion, baina eske amak berari bizitza kendu zion, osea, eske zukan bizitzarik. Bai. Orduan, wow. Eske, no se, zaila da, eta askotan gertatzen da hori, ez? Uste dut, gizarte bezala ere oso epaitzaileak garela, no, lako gauza gertatzen direnean, baina askotan igual gu ere gizarte bezala ez dugu empatiarik, a ber, ulertzen dut ere, hiltzaile batekin empatia izatea postagia izan daitekela, baina ulertzeko en plan, zergatik. Bai. Zergatik egin dute hau, nondik dator hau? Bai, porque zuetzea goiz batean esnatzen, esaten, nire bizilaguna, ez? Osea, danak daukagu prozesu bat, eta azkenean, bueno, gure herramienta horiek zeintzuk dira gure buruari esateko, a ber, ez, Albina, ez da ondo. Osea, arna sartu, kafe bat hartu, tal, eta jazta. Baina, bai, baina hor ja, hartzen gara, beste gai oso lodietan dela adibidez, dugun, osasun mentalaren sistema, gauza asko, ez, nola lagundu dezakegun jendea modu eraginkorrago batean, gai asko sartzen dira. Eta zaila da, baina, bueno, ez dugunez inor justifikatu nahi hori ez da gure helburua, argi uzten dugu berriz ere, simplemente diozuna ulertu nahi dugu nondik datorren hau. Pues, ez dakiz galdetu. Hemen igual krisik marko dugu mozketa bat, eske, beste, karo, nire tendentzia da beste kasu batzuk aipatzea, eta... Aipatu lasa, venga, ba. Soy una pringada que adibidez asko aipatzen du... Me encanta. Es que... Es la mejor. Columbine kasua. Kasu zaila ere, oso zaila. Eski badaude kasu batzuk, eta direz, Soy una pringada que bai intzun azterketa bat Nickelodeoneko kasuarekin. Bueno. Hoi izan zan... Sí, o sea, Amanda Bynes. ¿Qué me estás contando? Fuertea da, Oso fuertea da. O sea, eta hor ikustezu esatezuela, tío, mesedez, benetan. Ja.
Eta orduan hor ja ikustezu, hemen atzetik zer da? Eta hor lan egiten duten askok badakit, hor da, existitzen dana. Eta adibidez, Amandaren kasuan, bere aitak sexualki abusatzen zuen berataz, orduan, karo, berak ez du arazo gehiagirik ikusten besteak ere egita, berak ekonomikoki, bere benefizioa lortzezun, bere alaba hor, esatezu puznik. Karo, orduan zuk ez dezuna, inguruan daukazuna, ostras, tio, oso, eta Kolumbain, baita, Eski dira kasu komplexuak, ze berriz ere hori, pues, en plan, ulertu daiteke zergatik gertatzen den hau, karo, pues bai, saketu gara hori ekiditen, eta langileago egiten, eta jende entzuten, eta zaintzen, eta tal. Baina, karo, eske bizi garen gizarte honetan, non, askotan, empatiarik ez dugu, non askotan ez da zaintzen jendea, non askotan osasun mentala ez den lantzen. Bai, eta leku askotan ikusten dana da, okerrera dijo, aztila, esatezu, baina, arazo hauek ja ez zeuden, eta bueltatu india, eta gaina indartxoago bueltatu dira. Baina, bueno, gauzat gehitu nahi dut ere, porque, karo, adibidez, Kolumbainen kasuan terriblea izan zen egin zutena, baina eske bizi dira, estatu batuetan, dela herrialde bat, non armak legalak diren. Orduan, zuk badi maituzu armak, zure etxeko armairuan, pum, atetxo batean itxita, pues amor, eske horre badago zer hausnartu, ez? Totalmente. Supermerkatura jun zaitezke, eta aka 57 bat erosta daukazu, a ber, mesedez. Eta gaina da, ez behar duzu paper bat esaten duena gaizarela edo gitzeko, tori. Ya está. Igual ez du ez da nire izena jartzen, baina mesedez. Ja, eske hor... Hor da arazo handi bat. Bai. Zaila hoi, esatezen da, mentalki ondo ez dagoen pertsona bati, ematen diozu, arma, edo zein arma, eski berdin dit. Ja. Está. Hor duko kontua da. Ez bada gaur gertatzen, bihar gertatuko da. Nik gehiago gehituko dut, eta nire iritzia da. Gure gonbidatuak ez du iritzia, nire iritzia da. Edo ezin pertsonak arma bat hartu nahi duen momentuan, nire iruditzen zait ja, cuestionable. Totalmente! Como que zure iritzia teneria, bada, nire iritzia da. Jendea joten dena rollo, tiro libre, edo en plan, gauz, estatu batuetan daudela sala, hoek hartzeko arma bat, eta, en plan, hor badago zerbait. Nire ustez, hor badago zerbait, kable guztiak ez daude horon gilotuta. Sentitzen dut. Zergatik behar hori. Ez que hori da gauza. Jendeak sentitzen du rollo, ez dakiten boterea, edo ez dakiten testosterona, edo ez dakit zer den, baina... Eta baita asko egiten dutena da, segurtasun sentsazio faltsua. Nik pistola badaukat, eta etzaitea zer gertatuko. Markatu, maitia. Zerbait gertatu behar bazaizu, gertatu egingo zaizu, punto. Eta orduan, karo, esatezu ez, baina nik dakat pistola tal, eta karo, igual zure etxeko, lau urteko umeak ikusten du, papap, eta jostailu bat bezala hartzen, no? A ver... Los Simpsonen gertatzen zen. Es que por eso, oza... Bai, baina eske, gainera, a ver, eske nik uste dut hemen ere, jendeari gertzen zaiola, uste dutela direla James Bond, edo James, hori da pixkat sexuala ez dakit, baina uste dute direla Superman, eta hegazkin bat lurperatu ezaketera, eta... Baina, estadistikak egin lurreratu dituzte... Eta hartz bati irabazi... Amor, ezin duzue, sentitzen dut, ez duzue hegazkina lurreratuko. Lurreratuko, ez duzue hartz bat irabaziko, eta arma bat ziurrenik ez duzue ongi erabileko. Sentitzen dut? Hau ala da. Ez que ala da, ez que gaina askotan adibidez, guk adibidez, karreran, masterren, arma bat nola eutxi ikusten dugu. Ikusi behar dulako, nola desmontatu, zezati dituen, bueno, masterreko kontua da, Eta zuko nik hasi duzu? Bai. ¡Qué fuerte! Que no es gatillo, es el disparador, bueno, pitote. Baina gauza da, karo, asko ez dakit erabiltzen, eta emate jozu, kristola... Eta bere buruei jotzen diote, oza, eske, benetan, oza, eske, TikToken edo YouTubeen tutorial nora erabili, nola garbitu, nola... Hori esko gertatzen da, hiltzaile baten ordenagailuan aurkitzen den informazioa.
Bai. Bueno, nik bai Nire? esaten dut, nire ordenagailuan Ah, historiala bueno. ez behiratzeko. Nirea ere ez, porque vamos, Es que, claro, tesiarekin indet adingabeen aurkako Ja. abusuak, orden, claro, Ja, nik ja. badakin nire ordenagailua super pinchetuta daukatela, daukat el CSIC, los tengo a todos, en Ja, plan de denako en leire. plan, A ver, zari da pizten zaia argitxo bat, en plan, berriz dago, pertsona hau. Total, baina eskeia da, Bai, bai, bai. olako pertsonek egiten dituzten bilaketak, Bai. mesedez. Ez que askotan gainera dira, en plan, amor. Badakigu ja, gutxi gora bera, teknologia erabiltzen, interneta, no seke, eta bereiak hasi como si nada. Non ezkutatu gorpu bat. Bueno, a ver, igual, bueltatxo bat horri ere, ez que ez dakit. Total. Eta olako pila Bai, daude. pila bat. Eta duela gutxintzu nuen, Mimicidios podcasta, eta bertan kasu batean esaten zuen, karo, true crime kasu berrienak, flipanteak dira ze saretan jarraitu ditzazkegu. Claro. Eta askotan da jendea ezaguna, askotan igual, dagoenean, sospetxoso bat edo delakoa, sareak ditu, eta sareak erabiltzen ditu pertsona horrek, eske fuertea da hori. Oso fuertea da. Eta adiez leheno itzitenak eri ginana, Luigi irena. Ai, oi, Luigi! Que fantasia, Dios. Baina Luigi bere prozeso intzun, en plan de YouTubeen jarri zitun bideoak, dana dago, sare sozialetan, eta, jolín, esatezu, eske ja hor analizi bat egitea daukazu bere profilarena. Bai. A ver, eske hau ez da, pues lehen esan duguna, ez da goizian goiz jaiki, eta bueno, pues, pasada bada. Fuertea da, eta fuertea da ere, a ber, hau berez ez da sare sozialena, hau beti deni gertatu da, baina sare sozialetan hiltzaile bat, edo dena delako bat hartzea, eta super fan bihurtzea, eta egitea fancam-ak, eta denetarik egitea. Editzak, Bueno, bihotzekin no seken, jendea joaten zela kartzelera Brat diska jartzera, en plan, rollo, pertsonek entzun nahiko du, Charlie XCXen diska berria. Jende oso divertigera, baina, bueno, beti deni gertatu da, jendeak bilatzen zizkien eskutitzak, pues Gypsy Rose, Jeffrey Dahmer, igual zait bestea, edo... Beti. Deni gertatu da. Zergatik jendeak dauka obsesio hau hiltzailekin, baina famatuak badira, ez? Baina badaude, en plan de aplikazioak daude... Bai. Rollo Tinder. Bai. ¿Qué? Esa, gaina, estatu batutan bakit, bada, hola, beste mundu entzer, me imagino baietz, baina dago incluso webgunek, en plan de, ze presondegi honetan, ze preso daude. Eta, karo, argazkiarekin, ze delito egin dituen, eta gero, karo, dago, bere izena, zenbakia, ze presoetan, ze presondegin, eta ardun, jendeak, gutuna, no seke, eta askotan matxak egoten dira. Ostras, claro. A ver, logikoa da, baina... Eta hori imaginatzut poliziek ikasiko, hori da... ireki behar dutela, ez, hori ikusi baino lehen. Qué fuerte lo que verán, Bai. Síndrome bada, Bai, ez, zerbait, a ver, arraroa ez dakiten itza, ze arraroa luke izan behar, pertsonak dira azken finean, eta oie, pues, jo que sé. Baina, karo, ezagutzen ez duzun pertsona batekiko, batean, bai, interesau, obsesio hau garatzea... Bai, batez da obsesioa, bai. Azkenen da, jartzen duzu, bueno, izango balitz, el máximo, ez Brad Pitt, en plan, horrengo nivelekoa, eta esatezu gaina, kartzelean da, da, chico malo, ostras, tío, da, jendea esatezu, a ver, mesedez, lasaitasunakin hartu, ondo pentsatu... A ver, ez da la pertsona... inor ez da normala guztiz, baina, etxpetxe baten balima dago... Ja, eta gainera, usuz jendeak bizten nahi duela como fantasia, 3 metros sobre el cielo, rollo etorriko da, nik konponduko dut pertsona, no sé qué... Bai. Ez que horre egongo da... Pillo bat. Eta gero hori jendeak fan behiatzea, eta adibidez, Peter Griffin, Gypsy Rosen ex-senarra. Me encanta. Horrek nahi zuen fama, eta listo. Aseratik. Eta izan da nahiko maltzurra esango dugu Gypsy Rosekin. Ez que fuertea da. Baina hori ikuste zan, zein zan bere interesa. Bai. Muy fuerte, el Peter Griffin. El Peter Griffin, es que izan zen momentu bat. Eta galtu nahi nizun ere, beste gai bat da, noiz hartzen dugun pertsona bat, asesino... ¿no da? ¿En serie? Asesino en serie edo
asesino múltiple, asesinato, edo hori beste gauza bat da. Bueno, A ber, noiz da pertsona bat asesino en serie? 3 baino gehiago. 3 baino gehiago. Bai, Eta bai. punch. Eta multiple izango litzake, hilketa batean... Bakar batean pertsona ugari... Hori da. Vale. Bai. Ordan, 3 gutxienez. Que me corrijan si me equivoco, pero... Bueno, pero ez, utzi bakean. 3 pertsona gutxienez. Bai, en serie fijo, bai, Vale. 3 izan behar ditu. Vale. Eta gaina izan behar du, evoluzio bat egon behar duela. Osea, lehenengo biktimetik bigarren biktimara egongo da denbora zehatz bat, teknika zehatz bat, bigarrengotik 3garrengora egongo da denbora gutxiago, teknika hobea, osea, evoluzio bat Hobetu, egongo da, bai. orduan hobetu du. Baina antzekoa izango Bai, da, ez? bai, Askotan bai, hori ere kontuan hartzen da, ez? Bai. Rollo, Osea, Berriz ezin ere izan- soka batekin Hori ez da, dakize, Ez da edo... izango, de repente, jo que se, laban batekin hil bat, eta bestea, burua moztu. Ja. Ez, osea, en plan, egon behar du, osea, kointzitu behar dituzte detaile batzuk, baino, ikusten dela, evoluzionatu dula, bere burua, osea, denbora gehiagorekin, denbora gehiago edukitzeko, ies egiteko, edo bere urrengo biktima batekin topo egiteko. Bai. Nik entzun dut ere noizbait, olako kasuetan askotan izaten dela rollo... Ez gauza sexual bat, baino bai plazerra Bai. bilatzeko Sadismoa, modu bai, bat, ez? bai. Eta orduan dela diozuna, ez? Egiten dute lehenengo aldia, denbora bat dute, ze ja asetu dira moduren batean, bigarren aldiz, baina 3garrenerako ja asetze denbora hau gero eta laburragoa da, ez? Hori ematen da. Osea, dao prozesu bat de enfriamiento. Vale. Eta hor da, adibidez, sexualki excitazio hori askotan pasatzen da, hiltzaileak edo erasotzaileak ez dute zertan sexualki bortxatu behar pertsona bat. Makil batekin edo dozinekin, osea, gauza da, nik zuregan daukadan boterea, osea, deshumanizatu egiten zaitut guztiz, eta zurekin egingo dut, objektu bat izango bazina, egingo dut nahi dudana. Eta zu humilatuko zaitut, ez daukazu ies egiteko aukerarik, eta horrek, karo, Horror, es una pasada. fuertea da hori, Bai. Baina hori da, behaientzat, un subidon, Ja. eta orduan, karo, drogekin gertatzen den bezala. Azkenen dosi bat daukazu, efektua pasatzen denean, berriro nahi duzu, eta gaina, efektu horrek eman dizun, plazerra edukitzeko orain dosia handitu egin behar duzu. Orduan da, prozeso, bai. Fuertea da. Eta niri oso fuerte eruditzen zaizkit, pertsonak baitzen dituztenean. Eta hor dituztenean rollo urteak. Keda pixkat ere ez hau kontrolau izatea, eta zuk pertsona horrekin egin nahi duzuna, baino... Bai. Eske fuerte, iruditzen zait, terriblea. Baiketana, iruditzen zait nahi, oso zaila baita. Ki behar dezu pertsona bat, zure etxian, nahi dezuna, baituta, eta bizilagunak ez entzuteko ezer, ostras, iruditzen zait. Ni behin entzunuen kasu bat, estatu batuetan, zela hori pertsona batek rollo bunker bat edo egin zuen lurrazpian, eta no seke, eta zen pertsona bat, eta bueno, atera zen, lortu zuen, eta no seke, eta epaiketa eta dena, eta eman zioten rollo konpentsazio bezala edo pertsona honen etxea. Osea, pertsona honen etxea orain berea zen. Bera baitut egon zen etxea. Ala, que fuerte. Baina zer den fuerteena. Ai, ama. Bunker hori zela ilegala eta berari isun bat jarri zioten. No te creo. Ze bere etxea zen eta bunker hori kendu bartzen. Te lo juro. ¿Qué? Te lo juro. A ver, es que estatu batuak dira. Osea, bai. Qué fuerte. Bai, ze gainera pertsona honek izan omen zuen prozesu bat eta etxe hortan bizitzen gelditu zen, en plan. Qué fuerte. Ya está. Eta kontatzen zuen ere, pues, bizpairu alditan atera zela kalera, baina sentitzen zela como itota. Itota, eta berriz itzultzeko como behar hori, ez? Beharra, bai. Nola, psikologikoki. eske nola apurtu daiteke, edo manipulatu daiteke pertsona bat hainbeste puntu hortara iristeko. Bai, totalmente. Hori da, visualki ikusten da supergarbi, zirkuetako elefanten kasuakin, nola daukaten oinetan, olako kadenitak kaka bat. Bai, nahi badute, claro, baina, beraiek txikitatik hori eduki dute, eta txikitan, ezin zuten ies egin, kadenita mierda hoi, behaiek baino indartxu guazan, orduan, psikologikoki beti lotuko dute hori,
Inoiz Ja. ezin dut ies egin. Ja. Hori gauzteko, naiz gai. Pertsonak berdina, esatezu. Ostras, nik ez dut beste mundu ezagutzen, eta Claro. nik ezagutzen dudana hori bakarrik da. Ja, eta askotan hitz egiten duten horro jo, eske kanpoan monstruak daude, eske Claro. kanpoan no ez dakit maginde maltzurra dago. Gypsyren ama Bai, bezala, bai, bai. esatezula. Mother knows best, Ja. no da pelikula, Enredados, esatezula. bai. Amak manipulatu egiten du, Bai. orduan, pues, baitzaile batek berdien, esatezu, eske kanpon daude gaixotasunak, jende gaiztoa, takize, hemen zaude ondo, hemen zaude babestuta. Eta azkenen, hori jate bali mazogunero, pues... Bai. Eta, a ber, hemen Euskal Herrian ere gertatzen dira horrelako krimenak. Estatu batu mailako bezalako? Imaginatut ez, claro. Bai. Ez hori da... Next level, baino ez. Osea, badaude krimenak, dira, ez? bai. Tamalez, eta bai. Handikan segurazki baten bate egongo da, baino bai, badaude. Eta ze kasu ditugu hemen, esan nahi dut, rollo baitugu, adibidez, asesinoen serie bat? Bai, badaude. Bai, Bai. Jo, oso duela gutxikoa Grinderrekoa. Bueno, ostia! Claro, Egia es que da, ez esto- ditzen oroitzen. Claro, bai. Oso fuertea, Claro, eta zu kriminologa bezala, claro, jarraitzen dituzu historia horiek. A ver, nik pertsonalki esatet, ulertu jana, zazu, en plan de, ostras, pena, tal, no sé qué, Bai, baina, noski. niretzat da, en plan de, nik buru hori ulertu egin nahi dut. Ja. Osea, zer gertatu da, nola egin du, osea, zergatik egin du, zer pasazaio, nire burutik utea, eta gero gaina, biktimarekin berdina, niri Claro. asko, osea, super garrantzitsu iruditzen zait, biktima horrek, bai, biktima bidez, hilda bali badago, bere familiartekoek. Ze prozesu, osea, adibidez, justizian prozesua, Bai. justizia restauratiboaren prozesua baita, osea, adibidez, rebiktimizazioa jasan dute, osea, eske prozesu asko daude, orduan, netzako da, olako krimen bat, porque adibidez, kotxeko aksidente baten, bai, oso tamalgarria da, baina oso prozesu desberdina da. Bai. Eta, karo, adibidez, bortxaketa bat, edo hilketa eta bortxaketa, eske familiarentzat ere hori oso dolua, komplexatzen da pilo bat. Orduan da, como, nik buruak ulertu nahi ditut, eta hortan pasatzet. Demora guzti. Eta hor ere, niri superfuerte eruditzen zait, nola, askotan, epaiketak hartzen dute, kriston denbora, epaiketa gertatzeko, igual urteak. Eta gero, familiak dolu hori pasatzea, edo saiatzea, prozesu hori egitea, eta gero bapatean, en plan, haizu, datorren hilabetean, Hori da. dena berbizi behar dugu, eta gainera, esan barun zorionez, baina izan barko nitzeken bezala, igual behin gertatzen zaizu, baina igual, daude, 2-3 epaiketa, edo bapatean kondena da mierda bat, eta osea, eske prozesuiek dira. Bai, oso zaiak. Ikusi nuen duela 2 urte uste dut, nola da pelikula egon zela Oscarretara nominatuta. A ber? Bilatuko diazu mesedez Oscarretara nominatuta egon zen pelikula bat epaiketa baten inguruan. Hori! Txakurrarena. ¿No es la que hay un perro también por ahí? Bai. Ez dut ikusi, esa es de Oscars. Hori da, anatomia de una caída, hori da, mila esker, aitxoin, mila esker maitia, Anatomia de una caída, hori da. Apuntatu indet. Ikustekoa da, Bai, eta gainera ni naizela internet kit, ez nuen mobilara inkluso hartu, imaginatu oso ona da, Eta hori llega un punto que es que hori se vuelve loca, o sea, ya momentu baten es que ez daki incluso bera izan den edo ez, o sea, que hor ere, bueno, meloi bat irekiko dugu eta zuz hartu nahi duzun arte. A tope, bai. Poliziaren lana, Vale. askotan. Bai. A ber, badago denetarik, evidentemente. Meti bezala. Not all men, whatever, dena perfecto. Baina, askotan poliziak egin ditu kagada handiak investigazioetan. Batzutan nahi gabe, batzutan nahi izan da, eta hau, errealitate bat da, esan nahi dut, eske hor dago da historiak, hor daude Bai, totalmente. gertaerak. Bai, eta gero gaina familiko, osea, nik adibidez hori asko aztertzeten dena da, familikoekin daukaten harremana. Osea, deklarazioa hartzerakoan. Nola tratatzen dituzten, Claro, protokoloak. Claro. Osea, zuk ezin dezu
Bai, egia da, garrantzitsua da pertsona batik galdetzea 1000 aldiz, zer dakizun, biktimari buruz, Hori. zer relazio daukazun, baina eske, galdera batzuk daude, edo egiten dituzun eran ez dituzunak egin behar, egia da, urten poderioz eskerrak gauzak pixkat aldatzen ari direla eta psikologiari garrantzia ematen diena, baina hendikan ikusten dira, barbaridade batzuk, esatezula, etorri da, biktimaren, bikotekidea, ama, aita, eta atera da, etorri da, baino okerrago. Ja. Mesedez. Bai, eta nik ulertu dezaket, eta diozuna, pertsona bat bima da adibidez, sospetxoso nazten da euskeraz. Susmagarri. Pertsona bat, nik ulertzen dut adibidez, pertsona bat susmagarria denean, galdutu behar diozu, eta informazioa atera behar diozu, eta todo perfecto. Baina batzutan da rollo, eski igual izan daiteke, venga, egingo dugu bera dela, eta ja zera ateratzen dugun. Hostia, no sé, ez dakit, niko niburuz ez dakit, eta egiten abil, jakin gabe, baina iruditzen zait. Eta gara askotan, kasu askotan entzun dugu igual, no, aurkitu zuten zapatilla bat estenan, eta inork ez zuen aztertu, porque no les dio por ahí, eta den plan. Oliz! Amores. Eta ez nekien hau, eta duela gutxi entzun nuen, aztarnak, bai, aurkitzen diren aztarnak edo dena delakoa, frogak askotan gordetzen dituztela, ez dakiten hitza, teknologia aurrera egiten duenean, berriz ere aztertzeko. Bai. Karo, eski lehen adibidez, hasieran esan duguna, leheno ez zauten egoin dauzkagun teknikak. Orduan, karo, hartzen zituzten aztarna batzuk, eta gordeta uzten ziren, eta tamalez askotan ez zituzten gordetzen, gorde behar ziren moduan, adibidez, biologikoak direnak, plastikozko poltsetan ezin dira sartu. Adibidez, eskuak eta plastikozko poltsetan ezin dira sartu. Paperezko poltsak, karo, teknika hauek urteekin ikasi dira. Eta ezin da eskatu duela 50 urte, hau egitea. Baina, egin dira, eta kasu asko urteak pasa ondoren, deskubritu dira, hori, denborarekin eta teknologia berriarekin, aztertu dituzte zerbait, eta baute, Bai. ADN-a, adibidez, kamiseta baten, zegoelako ez dakize, orban, eta, karo, igual lehen ez zuten ezera aurkitu, ez zituzten medioak, hori da. Eta gara askotan igual dela erraio bidali bat hau Kanadara, aztertzera, hau bestea, bueno, eskritzen zait, fuertísimo. Eta gero ere, iruditzen zait fuertísimo, nola, askotan, kasu bat, gaur ez dakit euskara, resolver un caso? Argitu. Argitu, hori da. Gero ere flipatzen dut nola askotan, igual, kasu bat argitu den, ze, igual, hor utzi duten kasua, eta batean, 10 urte berandago, etortzen da, polizia berri bat, zaten du, hau eta hau? Guazen berri ikustera kasu hau, eta azten da, eta dio, hemen badago utxune bat, eta batan, jazta, argitzen da, Baina hori askotan basatzen da, zaude kasu batekin, gau eta egun, ezakizen bati batetan, eta azkenen iztituzu gauzak garbi ikusten. Eta gero etortzen dira begi berri batzuk, eta esaten dute, baina hemen da kasu hau, eta hemen da kasu hau, bat eta bat, zazpi. Como Los Serrano. Lit. Baina, karo, agertzen da Fran Perea, esaten dizu, hau da. Claro. Eta hori egia da, gertatzen dela, batzutan, batzutan, bai. Ikusi guzu adibidez, La Chica de Nieve edo La Caza telesaiak. Ez. Biak dira oso onak, eta bietan da emakume bat, berak ere bere bizipenak dituenak, eta horren obsesionatzen da kasuekin, eta da hori rollo lokurara inio eramatea, involukratzen zara kasu hortan hainbeste, en plan, wow. Ni uste dut, ez da gizu, kriminolaga bezala gertzen dezun, hori, hainbeste obsesionatzea, edo, ez da egiten obsesioa, baino, kasu batean asko sartzea, eta gero, zurera ez eramatea. Claro, hori da super garrantzitsu eta super zaila. Batzutan laneko kasuak, edo azkenen etxera eramaten dezu lana, baina etxera eramaterako amaita zure buruera ematen dezu. Eta zaude hor rukurru, eta pelikula bat zinera zoaz, pixka bat deskonektatzeko, rukurru. Eta bat, de repente, ideia bat, en plan, eta nik daukat nere WhatsAppa, nere buruarekiko konbertsazio bat, klaro, esatezula en plan de, leire, en plan de, futura leire. Recordatorio. Claro, esan de, behitu, hau ikusi dut eta honekin eta tal, eta gogoratu tal, porque, claro,
nere burua dijoa 1000 kilometro orduko. Orduan, claro, da como, bueno, itxoen, hau ez azteko, porque seguraski aso egingo zait ordu bete barru, grabatu, eta behitu, hau eta kontutan hartu, no seke. Eta horako pila, eta adibidez hori kaletik zoazela, esatezula, paseo bat txakurrarekin, eta justo horri izaten da beti, esatezula, ostras, tio, hau. Eta orduan da, bai, horri gertatzen da. Pixkat burua oxigenatu egiten dezulako. Bueno, dena gauza guztiekin gertatzen da. Claro. Ordu asko pasten zuzenan editatzen, gero da en plan, utzi behar dut momentutxo bat, gero hartzeko berriz, bestela. Total. Ja. Eta, zuri gertatu zaizu, ze, karo, zuek aztertzen baduzue psikologikoki, adibidez, hiltzaile edo kriminal bat, gaur ez nago, kriminal. Zu hoiekin hitz egin duzu noiz bai? Baten bai. Eta nolakoa da momentu? Depende, hor oso garbi dago, pertsonak direla, baino kriminal bat, psikopata bat, da, impresionante. Eta gero badaude, adibidez, lapurrak izan direnak, eta orduan, oso desberdinak dira, beraiek daukaten konportamendua zurekiko, eta oso desberdina baita egoera dana, zein dan bere helburua, batzuek bakarrik entzutea nahi dute. Eta listo. Eta beraiek bere burua ere askotan ez dute, ez da justifikatzen esaten dute behitu. Nik nire gauzak egin ditut, enago harro, eta, aldatu egin nahi dut, eta, adibidez, biktimarekiko, adibidez, justizia restauratiboan, ez? Esatezula, aukera daukat, biktimarekin hitz egiteko, edo nire delituaren antzekoa biktima izan den pertsona batekiko elkarrizketatu, bilera bat eduki, gutunak, igual bi alde erdientzako oso garrantzitsua da. Ikusten dutelako bere burua entzuten ari direla. Eta ez direla en plan de, la asesina no seke, ez dira zenbakiak, eta adibidez, biktimentzako hori super garrantzitsua da, baina baita ere biktimario askontzako. Psikopata batentzako, no. Ez, niri guzu, uste zaila egingo zitzai dela, no? Edo, ez dakit. Bakoitzak berea dauka. Baina, eta gorpure bat ikusi guztu noiz? Bai. Leire Padilla, que fuerte! Me caigo muerta. Me quedo tiesa! Ostras. Bai. Eta, gainera... Nola da momentu hori? Egia da, sorte handia duki dudala gaztetatik, karreran praktika desberdinak egin dituen, eta adibidez, Espainiko Gerra Zibileko garaiko fosetan lan egiteko aukera izan nuen, super eskertua egon nintzen eta nago, betirako, eta horra adibidez dira eskeletoak. Hori ez dago, horrez dago ez areagirik, ez zer, baina hor mundu horretan sartzen zara, azkenean pentsatzen jartzen zara, hau pertsona bada, eta bizioa zeukan, eta biziak endu zioten. Eta pertsona horrek dauka alaba bat, orain dena amona bat, eta dago hor niri begira, pentsatzen, igual hori nereita da. Ostras, prozesu hori izan zan eretzako, eta horren duzkan, 19 urte. Ostras. Eta orduan, gero karreran zehar aukera daukagu medikuntzako asignatura pare bat iteko, eta asignatura horretan dauzkagu aukerak momifikazio prozesuk eta aztertzeko, eta hor daude zientzerako donatutako gorpuak, hor aztertzen ditugu. Oker nauz. Ja, ez dut imaginatu nahi ere. Beste meloi bat. A tope. A ber, krimenak modu askotakoak dira. Krimen sexualak askotan ematen dira, askotan ez dakiten hitza, baina gertatzen dira morgeetan. No, ez que fuertea. Ni ez nekien, daudela emakumeak eskatzen dutenak beren autopsia emakume batek egitea. Ostras, nik hori ere nekien. Nik kasu batean entzun nuen, familiak eskatu zuela emakume batek egitea autopsia emakume bati. Que fuerte. A ber. Ze. Beldurra, hor badago. Baina emakume bat, egia da, estadistikoki, gizonezkoak izaten direla sexualki erasotzaile handiagoak, baina emakumea de bai horre daiteke, eta filia hori balin badaukazu, ja ni te cuento. Bai. Baina gorpu batekin, ¿qué? Eta hildako gorpu batekin, eski ya es como... Bai. Nekrofilia tope, bai. No, pues eski horrekin ditu nintzen, datu horrekin ditu nintzen,
tiesan. Lan hori jendeak eskatzea. Edo, orai uste dut, legalki izan bar direla bi pertsona egiten duten autopsia, edo omar direnak Presente. lekuan, edo dena delakoa, ze errealitate bat da, en plan, hola? Bai. Wow. A ber, jendea raroa eta adibidez, ez da raroa hitza, markatu. Zenik beti esaten dut, ez daude eroak. Ez dira raroak, ez da, baina dauzkate, beraien nahasmendu mentalak, pues, trastorno de no sé qué, eta ez dira gaixoak, ez dira enfermos mentales. Eta orduan, filia hori bali badaukazu, eta, pues, esatezu, a ber, niri honek ez didatzen dit, hau ikasi ezkero daukat, bufe librea, hablando mal y pronto, baina orduan askok, pues, olako, baina hori askotan gertatzen da, psikopata askok adibidez, pues, ikasten dute medikuntza eta ikasten dute cirugía, por ejemplo. Beraiek dialako, los dioses eta zure bizia dago nere eskutan. Eta hori da, baina askotan, sakaso asko daude. Eta hori da, bakoitzak behar duna. Eta zuri emakume bezala gertatzen zaizu, pues, adibidez, eraiketa matxista bat edo dagoenean, beste modu batean hartzen duzula, edo, claro, eske, hostia. Eta emakumearen adina, ezaugarriak, nere ezaugarria antzekoak bali madera, ja nite kuento. Esatezu, tio, eske, biktima ni izan naiteke. Eta orduntza den blande, a ber, markatu. Eta, pues, indarkeria gehiagizkoa bali bada, ja bortxaketa bat ja da, imperdonable, baina esatezu, tio, indarkeria gehiagizkoa, gero, ezakiz, labankada, mesedez, tio. Ze pasatzen zaizu zuri burutik, eta ordea da, azterketa ja oso sakona, eta esatezu, bueno, venga, leire, hotza, eta jarri las gafas de leire kriminologa, eta leire feminista, leire emakumea, fuera. Zaila da, super zaila da, baina, bai. Baina, bueno, egia da moduren batean, karo, betaurreko kriminologoak hartzen dituzunan ere, guztiz ez dira kendu behar emakume edo feministaren betaurrekoak, ze hor daude, ez? Eta uste dut ere beharrezkoa dela hasta cierto punto, ez? Betaurrekoiek ere mantentzea. Noski. Investigazio hauetan ere beharrezkoa da ikuspuntu hau, ez dela ideologikoa, baizik eta ikuspuntu bat, realitate bat, hori ere aztertzeko, ez? Noski, egia da, azkenen leire dana leire da. En plan de, nik ezin den dere burutik endu ni naizena. Karo, lanean da, esatezuela, ber, eske, ez badetau, ez ba nahi zentratzen ikusiko dut, en plan de, adibidez, honek zer nolako minekin dion emakume honi, sisteman azkenen, karo, jute zait burua, jomerrezun tokira. Eta esaten den, a ber, nik abukatukot. Eta abukatzen detenean, egingo den nere reflexioak, egingo den nere, nahi dezuna, baina, karo, momentu horretan da, blandea, a ber, hotza izan behar dut, zenbat, 14 labankada dauzkala, 50 labankada dauzkala, zer nolako labankadak dira, zeintzuk dira, hilgarriak, sufrimendua, karo, eske horra aztertu behar da asko, badibidez, zenbat sufritu zuen biktima, hor da, como... Claro, baina adibidez, ulertzeko hiltzaile baten, kasu honetako hiltzaile baten burua, ulertu behar da ere, bizigaren sistema, gizarte sistema matxista, ez? Eske horrek eragin handia izango du ere, gero bere ideologian, bere... Total. Denetan. Emakumea ikusten du, bere baino inferioragoa, pero clarísimamente, ikusten du objektu sexuala bezala, eta punto, eta esaten du, eske nik zurekin egingo dut nahi dudana. Ni nez gizona, eta zuzera, emakume bat, que digo, eso es peor que la mierda. Claro, eta hor dago momentua, esatezula. Igual arazoa dago sistema. Baina beraientzat da lo normal. Eta, karo, pasaduzu gau guztian eri begira, no sé qué, eske begira, eske deikazen den. Amortx, no. No, No, ez duzu egazkina lurreratuko, maitea. Claro, eta orduan esatezu, pues, a ber, zertatzen ari da. Eta hori egia da ikusten ari garela, askotan, kasu asko daudela, eta violentzia asko, eta esatezu, a ber. Eta sexualki, bueno, ya urrengo nivela, de decir, goaz, pikutara.
Eta sistematikoki esatezula, baino zer gertatzen ari da. Osa, adibidez, nik orain idatzitet artikulu bat, proxenetismo digitalari buruz, eta nola dauden sare sozialak orain zenbat diru daukazu bankuan, eta por lo que sea, gehienak dira emakumeak, dauzkatela, jo que se, 200.000, 500.000 euro bankuan dirala 16 urteko neskatxak, eta esaten dute ez, OnlyFansen saltzen ditut, nere, jo que se, oinak edo nere kuleroak saltzen ditut online. Eta denak dira emakumeak. Hor jaztago arazoa, oza, ja esatezula, mesedez, eta hor dago kaptazio bat, esatezula, buah, que peligro. Porque hasta entza pentsatzen, oinak saltzen, oza, argazki bat saltzen dut, imeon 50 euros. Nik iPhone 16 nahi dut, orduan, pues jazta. Karo, baino, oza, adibidez, guk ja adin bat dakaula, oza, nik dauzkat 30 eta esatezu. Eta pentsamendu kritiko hori, 12-14 urteko neska edo mutil batek edukiko du? Porque azkenen, bai, mutilak sartzen dituzte, gazte-gaztetatik. Eta esatezuen du, Ja, ez gara horrak sartzen dira gauza asko, azteko, aukera dutela hori egiteko. Osa, nola izan daiteke aukera hori existitzea, gero ez dakit webun hauek nolakoak diren, eta igual da en plan, no, 18 urte izan behar dituzu, baina da en plan, sakatu hemen 18 urte dituzula, klik. Bai, edo adibidez, nola izan daiteke? Nik iriki profila eta nere aizua txikiak erabiltzea. Ya está, oza, es un pitote. Eta karo, hor saltzen da asko, emakumearen boterea, ez? El del empowerment, ez zetezula. Empowerment igual hori ez da benetazkoa. Oza, esaten ari zara, zure gurpua, zure erabakia. Baino... Igual ez da zure erabakia esaten ari. Oza, karo, aizaizkizu zure buruan sartzen, en plan, egin hau eta egingo zara... Karo, hor dago arrisku bat, eta hori dago, pero pilpilean... Karo, eske kriminologiari buruz egiten, nire mandut dena, eraketara, baina, karo, kriminologian sartzen dira, gauza pila, eta hau, eske bada... Karo, nik adibidez hoi, kontsumitzen detenen TikTok, edo Instagram, edo zakizet, ikusten ditut gauza batzuk esatetela. Baina, hemen zer gertatzen ari da. Osa, adibidez dago, kasu bat, estatu batutan, bai, por... Well. Ama bat, daukala, lo típico de kontua dago zuzendua gurasoengatik eta baina ez, hau da, kontua dala. Ama eta alaba. Eta alabak dauzka orain 4 urte, baina euska alaba horrek 3 urte zituenean 17 milioi jarraitzaile zeuzkan TikToken. Eta ze gertatzen da kontu horretan, amak jartzezun ume txikia platanoak jaten, pepinoak jaten, hotdogak jaten. Ama askok salatzen dute TikTok eta sare hauek direla buffet libre bat PDF artxiboentzako. Total. Artxibo PDF, pero vamos. Dela buffet libre bat. Ikerketak eginda daude. Abusu, oza, gaizki esan da dago, eskerderaz esan behar dut. Bai. Baina pornografia infantil ez da existitzen. Eski gaizki dago itzoriak ezin dira, porque pornografia, oza, beraiek umeak dira, ez dut inoiz beren kontsendimendu eman, pelikula hori grabatzeko. Osa, pornografia izarrak direnak ere askoetan, ez duten bere baimena eman, ume txiki batek ez du ez da ulertzen. Orduan, pornografia infantil, no, da abuso sexual infantil, explotación infantil, esplotazio hori hor dago. Eta orduan, askotan gertatzen dana da, hori, askotan, sare sozialetan aurkezten diren argazkiak, con toda la inocencia del mundo, zure umea dago ondartzan tal, daudela artxibo PDF-ko karpetetan. Wow. Claro, ostras. Es que fuerte egia da. Ez du, argazki sexual bat, izan behar, edo sexualizatu bat. Ume txiki bat, edo zer gauza egiten, eta adibidez, gimnasia ritmikako bideoak YouTubeen eta zakize, eta daude askok, egiten dute la pantaiazua bideoarena, eta berriro jotzen dute YouTubera, edo beste plataforma desberdinetara, eta jartzen dute, en plan, bere chat, Telegrameko edo beste chat desberdinetan, bideo hau dago, minutu hontan dago, escena hau, tal. Karo, hor dago, arazo bat, terriblea. Claro, eta hori esango digute ez dela sistematikoa. Venga, hombre. En plan, no, es que jende maltzur... Edo eroak daude. Ja, a ver, ¿cómo te la digo? Well. Exacto. Aztertuko dugu pizkatxo bat gehiago, no? Egoera, porque igual. Claro. No, es que... Aurrena da oso fuertea, eta beste gai bat da, igual ez modu sexualean, baina aurren esplotazioa
sareetan, ez? Osea, nire adibidez, orain duela gutxi, eta nik ez dut esan nahi hau esplotazioa denik, ze nik ez dakit, baino, bai ikusten dudala, aurrau egin dela superbirala, bueno, pues bueno, si no gomito, eta nire dago, leku guztietan esaldi hori errepikatzen, rollo, zirkoko elefantea izango balitzu bezala, ei, egin zure gauza. Bai. Ez eta dakit, gurasoak daude. Osea, eske, bai. Ni ez dakit hori den egokiena, ez den, nik ez dakit gurasoak hor dauden, ez dakit, baino egoera da kezkagarria. Eta baino hau da, orain duela gutxi gertatu da, baino halako adibideak daude. Pilo bat. Adibidez, nahi zoritzen orai, beste aur bat ere egon zen, baina horrek kriston gaizki pasatu zuen, en plan rollo, tik bat garatu zuen, osea, ze horregatik, bideo bat egin zuten, viralizatu zen. Muy guapo, lako zerbait. Bai, abesti bat egin zuten, ostia. Eta gero ja dago, konon... Baina tik batekin, osea, fuertea. Bai. Eske sareak, beste atal batan azertuko ditugu sare sozialak, ze hor badago. Bai. Eta hor, claro, gertatzen dena da ere, eta justo aurreko atalan lantzen nuen Ana Goitearekin, ez digutela erakusten nola erabili sare sozialak. Ke ba? Baina inoiz. Ke ba? Baina, claro, kontua da, jartzen dugula fokoa, igual, aur txikietan edo gazteengan, ez dakite sare sozialak erabiltzen, baizke, helduek? Helduek? Tremendo melón. Helduek? Tremendo melón. Ez dakite, eta ez dute ikasi nahi, eta igualtzaile, eta dena aurrera, eta dena perfecto. Bai. Eta gainera, ez da bakarrik helduen bizitza jartzen dutela, jartzen dute umearen bizitza, igual, oendikan jaio ez denetik. Osea, ja, eta karo, berek, ez, nik kontrolatzen dut. Ez. Ja. Osea, nik, pasatzeitutela zakizen bat ordu hor sartuta, ez dut kontrolatzen. Ja, inork. Osea, maitia, ez. Osea, zuk jakin dezakezu, ideia bat egin dezakezu, deta no seke. Eta ja nago esaten nil dela dark web, nil dela deep web. Ez gara inurrutuen behar. Ke ba? Ez. Ke ba, hor no, arazo handi bat, ez da holako hezkuntza hori egiten ari, ez helduei, ez inorri. Osea, arazo hor dago, arazoa, osea, egongo da, beti, eta ez gaude zer, gauzak egiten ari gara, baina, osea, hau oso azkar dijoa. Eta, esku sartu behar da, ja. Ja, exacto. Ja, de ja, literal. Ja goaz atzetik. Bai. Onda, como, ostras, tia. Bai. Problemón. A ver. Kaixo, amore. Zenbat denbora daramagu? Vale, perfecto. Oso ongi, pentsatuko dut beste gaiaren bat, eta bukatuko dugu. Perfecto. Mi esker. Super fan. Osea, Bratz Lips, mesedez. Amor, eske hau da un crimen de la moda. Ostras, literal. No, bueno, hemen ari gara fantasiera egin, baina hau gai serioa da, baina... Wow, kriminologa. Hitz egin dugu psikopata eta soziopata eta guzti hauek, hitz egin dugu violentzia matxistari buruz, hitz egin dugu beste krimen batzuei buruz. Badakit dondik jarraituko duan, bale? Orain arte moztuko dugu, y empezamos ahora berriz. Osea, moztuko dugu gero edizioan, Lehen pixka bat airean utzi dugu Euskal Herriko kriminei buruz. Volvamos a empezar. Lehen pixka bat airean utzi dugu Euskal Herriko krimenak, aipatu dugu hori, duela gutxi ezagutu dugun, hiltzaile seriala, baina imaginatzen dut, karo, krimen asko gertatuko dira, ze, erailketak bakarri pentsatzen baitugu, igual ez hainbeste, igual, karo, hainbeste ez nola kalkulatzen da. Zein da kopurua. Baina beste krimen batzuk ere gertatuko dira asko. Bai, osea, eske gauza hori da. Krimenari buruz hitziten hasten gara eta ikusten ditugu ja odoltsuenak, karagarrienak, indarkeri gehiena, baina estafak daude egunero. Eta ez bakarrik gure gurasoi edo gure aitona monei hemen klik egin eta ez, osea, egunero. Erosten duzula ez dakize webguneen eta etortzen zaitu, semaz. Baina bai, delitu pila bat daude, lapurretak, bai, ligatzeko aplikazioetatik catfishak,
De todo, Ja. todo. Eta bai, Euskal Herria tampoco se libra. Ez da. Bai. Ez que duela gutxi ikusten nuen tweet bat, Grinderrari buruz egiten, Grindera baino igual zaite dozein Edozein, bai. aplikazio ja, Tinder, Bumble, dena. En plan, Hinge, lo que quieras. pues alde batetik dela en plan, oie, que guai, jende ezagutzeko sare Bai. sozial bat, perfecto. Bestalde, hainbeste normalizatu dugu. Eta gero eta gehiago jende gaztean. Hainbeste normalizatu dugu, batean, pertsona ez ezagun batekin hitz egitea, bere etxera joatea, Edo nudak bidaltzea. edo nudak, bueno, eski nudena, ja. Eta hor dago meloi bat, ze azkenen adingabeek nude bat bidaltzea, eta hor dago baita abusu sexuala. Claro. Leheno hitz egiten ari ginen de pornografia infantil ez dela existitzen, hitz horiek gaizki dira bilta, pues hori izango litzake zu, biztanek ikusleentzako, hori pornografia infantilia da. Bai. Porque, adingabeek daukate, zuk daukazu esplotazio sexualaren, abusu sexualaren irudi bat. Ze, ume txiki bat da, 16 urtekin, me da igual, Igual du, adingabea da. Bai, adingabea. Eta horrelako... Eta hala ere, heldua den pertsona batekin Ya ere, está. ostia, Total. askotan jendeak, karo, hain erresa da fizikoki argazki bat jasotzea, eta argazki hori berbidaltzea, Bai. hain erresa da, Eta kezkagarria bihurtzen behin dela. ikusteko arena kakaba da. Kakaba da. Beste kamera bat, Bai. gero ez dakize plataforma daude deskargatzeko eta berri Eta ikusteko. kaptura bat egin, ja. Claro. Nik uste dut jendea TikToken, hau, meme bat da, baina jendea fotokopiadoran jartzen mobila, Eske eta baino- fotokopia bat egiten. Baina, zuk zerbait nahi bali baduzu, edo zer egiteko gai zara. Ja. Eta nude gorde nahi duzu, ekurrituko zaizkizu, zakizte Amaika modu, claro. bai. Eta hemen kezkagarriena da, karo, soluzioa beti izaten da jende, ai, ez bidali argazkiak, en plan, kontuz, ez egin hau, kontuz, ostia, tio, igual, ez dakit, edo zigor zorrotza jarri bar ditugun, edo hezkuntzan askoz gehiago landu bar dugun, ze kontua da, ezin du, erruaz dauka argazkia bidali duenak, ez da gutxiagorik ere, errua dauka argazki hori gaizki erabili duen pertsonak. Literal, ez dago besterik. Eta nik adibidez, bai, junten naiz ni igual, hezkuntza aldera, gehiago Ja. ez justizia aldera, baino. Ja, porque... Bai. Adibidez, prohibituko dugu TikTokaren erabiera. Ja, bueno, ez dauka zentzurik. beste sare sozial Bai. batetik joango da gauza. Bai. Punto, jazta. Hezkuntza, jazta esatezula, ber, amortx. Igual, nik zuri bidali dizudan argazkia zuk bakarrik edukitzea nahi dut. Ja. Punto. Gero, gure arteko relazioa zein da, zurekiko, segurtasuna hori daukat, eske, ala birulen bidaltzea argazki bat, nere titiena, nere ipurdiarena, eta karo, hoi leno izaten eri ginena, pentsamendu kritikoa, azkenen ume txikiak, ikuste baldin badute hori dela orokorra, egiten dute, jazta. Eta gaina empowered, ez? En plan de, nere titiak dira, karo, ostras, baina eski igual... Eta eski gainera hor meloi bat da ere, gero zerbait gertatzen bada, imaginatu gizonen nudeak filtratzen badira daudena delakoa, gizon horretan izango duen eragina, edo emakume batengan izango duen eragina, ez duela ia zer ikusirik. Zero, baina eski, bai, pasada bada, biktima emakumea balin bada, sexualki, da como, eski behitu hau. Ja. Se lo merece. Ja. Dalako, ez dakize. Dana, super... Ni oroitzen naiz, eta hori da, como, adibide bat, ez? Ni oroitzen naiz, olvido hormigos en kasuarekin. Ostras! Eta hori, lanetik bota zutela, eta no seke, eta nire zuten nire amari, baina zergatik bota dute, ez dut ulertzen. Eta nire amak saldu zidan, en plan, bueno, pues eske hau, no seke, eta en plan, eske gainera, Claro, gainera, bai. bera, eske fuertea da hori. Oso fuertea da. Osa, nire bizitza pribatuan egiten dudana, nire bizitza pertsonalean afektatuko di, gaina niri. Ze gainera, nik zer egin dut. Ezer, eskoria kontua, zuk ezer egin gabe gainera, horrek eragina izango du, ze beste pertsona batek eraki du, hau ingo dudala. Bai, eta punto. Flipantea da. Eta gainera badaki min egingo dizula. Osa, Ja. eski da como, bera geratzen da, errege bat bezala, eta neska geratzen da, pues oi. Ja, por los suelos. Bai. Eta hemen, gaizkien artean, gizonak gehiago dira.
Bai. Banekien erantzuna, egia esan. Ni galdetu dut por esto, baina bai. Bai. Ez. Estadistikoki, bai. Aber, egia da, krimen batzuk emakumeak gaitasunagatik edo, bueno, medezunagatik, egia da, kopurua handiago izango garela emakumeak kasu batzutan, baina orokorren gizonezkoak. Bai. Baiz, adibidez dagoetzen ditugun hiltzaile serial hauek gehienak gizonak dira. Bai, baina de lejos. Bai, eta egia da, igual, emakumeek gehiago lantzen dutela, krimen garbiago bat, edo sofistikatuago bat, eleganteago bat, orduan, karo, beraiek harrapatzeko askoz ere zailagoa da. Osea, gauzak garbia, osea, bai. argita garbi da, adibidez, gizonezkoak askotan dira impultsibitatetik jota, indarkeria gehiago erabiltzen dutenak, odoltsuagoak direnak, eta emakumeak adibidez izango gara, venenoarena, oso era erraza. Igual bortitza, edo... Guk ondo pentsatzen ditugu gauzak, aurretik, eta esaten dugu, a ber, ez naiz, gorpu bat mozten jarriko, dalako moztiketa lana, garbiketa lana, gero desegin egin behar dut gorpua, eta gizonezko batek, a ber, berriro estadistikoki, bai diala, dana entortzen zaie, eta psikopatak igualez, baina, blande behaiek bai direla oso hotzak eta oso kalkulatzaiek eta bar, baina orokorren, da, de pan, eta orain zer egiten dut, upsis. Hor dago kasu bat dela Daniel Sancho. Ui, otra fantasia. Ez que dena hain gaizki. Oso gaizki. Dena hain gaizki. Berriro, biktima bat dago, eta errespetua da, baina Daniel Sanchok egin zuen. Dana gaizki. Dena. Esatezuna, mesedez. Eske ezin da hortik ezin da zer hartu. Ikusten delako oso garbi, bere bizitza osoan zehar, izan dela pertsona bat ikutu ezina, intokable. En plan, esatezuna, pues... Galo, dena izan du bere bizitzan erresa, izan du bere aita, bere dena perfecto, claro, aitona, aita, dana famatuak, orduan bera junda, pues, aktitude horrekin bere bizitza osoan zehar. Eta, karo, zer gertatu da, pues, baten batek ez esaten dio, oitzai gustatzen, nola, neiri ez ez, eta pum, eta karo, gero zer gertatzen da, Tailandian zaudela, han beste sistema badagoela. Wow. Bai. Wow, movidon. Eta karo, hemen sartzen gara, beste meloi txiki batean, ez da gizten batean aragogu, baina, bueno, gero jasi oso moztuko dugu. Baina, klaro, kasu bat mediatikoa denean, medioek ez dute beti ongi egiten, beren lana. Totalmente, ados. Eta hemen gertatzen dira dokumentalak, gertatzen dira telesailak, bai hemenik eskatu gabe, pertsonak direla kontuan hartu gabe, aukera ematen zaie pertsonei liburuak ateratzeko, eta nahi duten esateko, non marrazten dugu lerroa, zer da adierazpen askatasuna, eta zer da pertsona bati ahotsa ematea merezi ez duenean. Hori da, meloia. Osa, azkenen, hor garbi ikusten da, diruak munduan mugitzen duela. Baina argita garbi. Osa, morboa bai oso ondo, dirua. Osa, biktimak, ze biktima, ez ditut ikusten, ui, biktimaren familia, eta liburua, osa, esatezu, bueno, osa, gaina da zuri, eski, ikaragarrizkoa. Eta hor ja, eski ontsa esan dezuna, bai, adierazpen askatasuna, igual nere askatasuna, osa, eski ezakit. Ja. Osa, eta hor oso zaila da. Ja, eski ez da zaintzen biktima, ez da biktimaren familia, eta azkenean, biktima askotan hilda dagoenez, da en plan, bueno, ja, ez du sufrituko, eta bere familia, bere jendea, bere dena. Osa, hori askotan gertatzen da, badibidez, notizi bat ezakizen hilda, eta argazkiak, dena, mobilan, nik ez dut behar hildakoaren argazkia. Eta, osa, familiari ere, osa, pentsatu egin behar da. Familiaren gan egingo du, honek edukiko duen... Eragina. Claro. Eaiek nahi duten. Argazki hori ikustea, ez ikustea, izena jakitea, ez jakitea, ez dakit. Errespetua. Ez que hasieran ez dezu empatiaren aski. A ber, gizartenek daukan empatia nivela, da, osa, barre egitekoa. Osa, mugitzen gaitu gehiago, morbo horrek, dirua, ez dakizetan,
errespetua baino, eta empatia baino, itziten ari gara pertsona bat bortxatu izan dela. Edo, hil egin dutela. Mesedez, bai, mugimenduak oso ondo daude, baina, pertsona horrek behar du mugimendu hori, adibidez, bortxaketetan kasuan, manifestazioak eta super garrantzitsuak dira, baina, igual biktima horrek momentu horretan ez du hori behar, bere izena eta bere argazkia, pankarta baten, hemen gaude zure izpak, bai, daude, baina eski, biktimak zer behar du momentu horretan, ze igual berriro biktimizatzen. Biktimizatzen ari zara. Ostras, eske horretan kontu handia izan behar da. Bai. Eta gero askotan ere, hiltzaileen irudia nola erabiltzen den ere, ostia, kontu handiarekin ibili behar da, ez? Eta gero, askotan ezagutzen dugu, el caso tal, el caso cual, el caso tal, eta beti jartzen dira, eta beti ezagunak direnak dira hiltzaileak. Claro. Eta jarraitzaileak, edo babesa, edo dena erakoa jasten duten askotan dira, hiltzaileak, ze bihurtzen dira celebrity batzuk. Celebrity batzuk. Bai. Melonako, eta azkeneko meloia irekitzeko true crime. Nik esan behar nizun, azken aldian boom bat egon dela, edo gero eta gehiago, baina uste dut zuk bestiritzu bat daukazula. Egia da, igual, Espainia eta Euskadi maila batez, igual izan dela bai, azken urtetako gauza, baina egia da munduan zehar, estatu batu maila zehar eta bar, urtetako gauza, bai. Azkenen horrek asko saldu du, ontsi esaten ari ginana, eta oso interesgarria da, eta adibidez, joelin, nik ere txikitatik kontsumitu nuen, eta horregatik neukan interes horri ez, en plan de jolin, baina kriminal batek zer egiten du hori, tal. Orduan, hori urte askotako gauza izan da. Hori estatu batutan denbora gehiago erabili dute horiek aztertzeko, eta azkenean telebistara botatzeko, eta guk orain, azkeneko urteetan, eta adibidez Euskadi mailan krimenak ekin, hori lantzen saiatzen ari gara, baina hori oin santzen ari gana. Biktimen prozesu hori kontuan hartuta, errespetu handiz, guk ez dugu egingo zer, norbaiti min gehiago emateko, ez dauka inolako zentzurik. Orduan hori, bai, azkenen, nik batzen naiz, leheno zeudela, kasike, sare guztitan, programa bat edo saio bat, ezakizeri buruz, hola gehatzen izan, a ber, que interesante. Bai. Wow. Eta zergatik esaten da emakumeek orokorrean? Dutela rollo erakarriagoa edo sentitzen direla mundu ontarak. Bai, ulertzen dut, bai. Eta zergatik esaten da, eta zergatik askotan entzun dugu emakumeek edo nolaz, ez egin dela galdetu, gehiago erakartzen, joder, oi no estoy, urduri dago. Erakarriagoak. Erakartuak sentitzen direla a este mundo. Eta zergatik esaten da emakumeak orokorrean gehiago sentitzen dira erakartuak mundu ontara, edo ezagutzera, edo true crimera, edo... Nik uste asko dala interesatzen zaigulako hori burua, zergatia, ulertu egin nahi dugulako. Hori ez da, en plan de, pues ya está, bat eta listo, ez, zeba. Eta hau izan beharren hau izan balitz, eta orduan hasten gara buruari ematen, eta jolin, eta nik uste horregatik dela, psikologia hori asko gustatzen zaigulako orokorrean. Bai. Baina nik uste horregatik dela. Ni naiz oso fan true crimearena, eta itortu behar dizut, nik egin behar izan duela ariketa bat, rollo, zakit nola esan, kanpotik ikusteko, ikusteko fikzioa izango balitz bezala. Zera, baten ikusten nire burua, goizeko 9:00 bilabesan, entzuten, eta batean, no seke, eta ni plan. Baina eski benetan gertatu zen. Eski fuertea da, orduan, da como, ariketa, baina hori, pentsatu behar dugu, edo pentsatu behar dugu ez dakit nola esan, ni pentsatu behar dut ez dela errealitatea, edo dut hainbeste pentsatu behar erreala izan dela, entzuteko, ze bestela. Nik naukan irakasle bat, inoiz ez zaitaztuko, bete esaten zuena, eske gaina esatezun, nik ez dut zer jakin nahi biktimaren bizitza pertsonalari buruz. Ez dut jakin nahi, nahiak zituen, mutila zeukan, neska zeukan, ez dut jakin nahi.
Osa, niretzat da biktima bat eta hain nahi den nire lana hobekien laguntzeko. Baina, karo, pentsatzen jartzen bali naiz, etorkizuneko planak zauzkan, ez dakiz zer ideia zituen, ostras, eski ja, bera etortzen zera, zu pertsona zara eta pertsona bezala sentitu egiten ezu. Eta sentimendu horiek ere pentsatzen, eski biktima horrek ere bazituen. Eta aita bat zaukan, eta ama bat zaukan, eta txakurra zaukan. Eta ardon, baina osa, egin behar da aldaketa... Disoziatu. Eta... Lan ondo egiteko, Wow. Bueno, aipatuzu krimenak, onde guzu zer da krimenak, olaia bukatzeko. Bueno, primeran ikusi daiteken oso programa ona, True Crime bat, Euskadi mailan azkeneko urtetan, gertatu diren krimenak aztertzen dituena. Gure novela beltza, perfektua. Oraindik ez dut ikusi? Ez ikusi? Pero bueno! Ezagutzen dut, baina ez dut ikusi oraindik, ez duelako denbora irik izan. Oraindik ez dut ikusi Adolescence, ikusi nahi dudala ere. Nik ikusi nahi dut. Eske hori ere esaten dutenez, hostia, fuertea, bai. Bajero horreko nahi zaldia, kontatuko dizut Perfecto. Eta mila esker, leire, bukatu behar dugu, beti bukatzen dugu programaz, mandamentua berri dazten, justu igual gaurko mandamentua ez dakit berri atzi behar den, uste dut ja ongi dagoela, eta igual hola utziko dugu. Beraz, berdin bukatzeko, igual begiratuko zu zure kamerari eta esango dugu ez duzu erailko, eta bukatzen dugu. Ez duzu erailko. Listo, mila esker, maitea. Eskerrik asko, honea etortzagat, ekartzagatik. Marabila utzi izan da benetan, placer bat, eta itortu behar dut, orain arte egin dudan elkarrezketa interesgarri, edo gutxienez gogo gehien nituena egiteko. Eskerrik asko. Ni superpozik, gaina esan izun, esan zenean, nion jo blan, Zeu, mila esker. Zuri. Eguneko hitza. Gaurko atalan hitz hau entzun dugu. Eta sare hauek direla bufet libre bat PDF artxiboentzako. Total. Artxibo PDF soy una pringada youtuber eta filosofoak sortutako eufemismoa da. Azken urteetan saretan hitz asko zentsuratzen hasi direnez, eufemismoak sortu dira hitz batzuk esateko. Azkeneko urteetan gero eta hitz gehiago zentsuratzen dira sareetan eta eufemismo batzuk edo termino hauek beste moduan esateko hitz berriak sortu behar izan ditugu. Artxibo PDF azaltzeko, nik euskara esango dizuet, puzker, filoa, eta zuek itzuli, gaztelerara. Adibidez, Nickelodeon kanalan PDF artxibo ugari egon ziren eta duela gutxi dokumental bat egin dute honen inguruan. Mila esker entzuteagatik eta ez galdu urrengo atala, June Fernandezekin egon ginen lizunkeriari buruz hitz egiten. Mua!